Opa! Mamá, no filla nada, mamá. Opa. Sericite sue barre. Opa, ni Juan Jundana. Juan Jundas hasi bertzolarixe. Eustanakio Jundas hasi bertzolarixean Zemi eta Teodoro Jundan Jopi. Ez que hau esan enbiot obligau etxe hostia. Nire musiko preferidu Frank Zappa. Eskorbuto me gusta jaten. Somos ratas de Vizcaya, somos ratas contaminadas y vivimos de vida. Niko indala 7 urte ineban lehenengo eta azkenengo biderrez poto. Eta arrezkero medikuk diagnostika ustien potozikotiko depresibun narela. Txixen bizu praketan, Zer ustixak, nizaztie kamelietan estres bat ibiot. Osea, epaiatarrak ez dauzela, ez daki kamion handi bate trailer bate zapaldu itziela eta egin nahiren dabela eta gero ez da igual Kosovona ametxe da. Da zein bigu eta bandonik bertzutan da zuk zengo zu banipe bertzutan da ez. Ez hazi, ez dela bertzutan etxen da ordune preparauen behizeot numero batzuk. Ander lipusik erakutzi iztenak. Ai ama, azken atorritan dine ai ama, honezkora amuma behizimo zan. Onge ja bertzolartxik, hemen daz, nik nahi bazue bertzo bat botakotziot. Bai. Bakizu honek zelan kobretan da, Nik horren erdixan lehurpen da. Eta desmontajin nik eitxot. Bueno, Estepan azekazaz, baina, bueno. Ni numero txiki bat, baina ez dut euki denpora eta nahi kesteko, bale?
Tu wat so het. As dit se mas aan die groene.